bulegoak. Hemen jasotzen ditu telefonoak. Zuri bat ondoratzen ari dela, Superman iritzen dio. Zuri bat ondoratzen ari dela, zuri iritzen dio. Gaur, zegokian, eta ara joan behar zuen eta berak Katu Andredan ere zena, Euskal Herriko erode sospetsua. Ni Kristina naiz eta abentura maite ditut. Ni Jose naizu. Gaur bideoz Kristina etzelo filmatuko dituena. Aimara, hori askoaren zebera nireztero nazunareka duela nire urta. Gaur, nire zentaigarekin mendiementatik botako duen nire burua. Inoren du horretako egin hori arte. Kristina, miro kamara prentago. Baina zertan hori dira horiek, bai jendagaroa. Bat, bi eta hiru, bagoa. Kontuz, Kristina, okasoa zuzendu norabidea. Ezin dut, aizean garama. Zuzendu, ja, zer muturrekoa. Etxe sartu farenkerin berrio saiatuko naiz. Ni bakarrik ez badago, zuaitz honen atzean ezkutatuko naiz. Berriz ere prestatuko dut dena, aizean abiadura, korabidea, dena eziko beti dago. Bat, bi eta hiru. Orain bai, Kristina, zer jomera. Aizea aldatu egin da berriro. Ez okertu, Kristina, kontu tximini horrekin. Haze golparean ere, ja, ze komeriak. Kristina, minikatu alduzu? Jakina, alzue, hau oso hartu dago. Lagun ezazue, ez imagetzi. Superheroere gure bat ezatu du. Lehen bat, alzue, daria zibat dugu. Bai, zerdarian horrei dugu. Bai, katu hambre joango da, agur. Eta noizko izango da hemen? Laster, bitartean, aizu nahi duzunean. Hasiko naiz igotzen. Gora eta gora beti, orman gora beti, gisa jota printzesak salbatu.